Bizimodua, 11 koloretan. Hogeigarren mendearen erdirarte, nekazaritza eta abeltzaintza izan dira lezaman bizimoduaren ardaz. Gogor behar eginda, mendiak, baserriak, soloak eta ganaduak emoten ebenetik atera izan dabe bizimodua. Errenteru egon zinen hemen? Bai, de aitzen gero erosi duen. Bai, ojangoitinak, zingaregu. Ojangoiti izeten zan jaubea? Bai, Eta hemen ez tarko ukiuenak. Bai. Horrekin nos pagateakon, urtean baten pagaten zakon gero errentea? Bai, San Tomas edo Gabonin giruen. Eta hor Santo Tomaseko plazan, plaza barrin, jente asko batzen zan? Asko. Eta danak eroten zen duen, batez bere hegaztiek? Hegaztiek. Madari batzuk goten ziren, neguko madariek esaten, egozteteko. Eta labasue hitzen zen duen? Bai, oba ez, labasue. Basoan otak eta ebai, da arek ekarri etzen ondora, zikitu, da gero laban labia berotu diten. Eta gero garbitute gero sartzea ziren hartoak. Igertu ditezan horieit uruneiteko, errotare eroteko gero, taloa jateko. Gure gazten hartuak eta indabeak emotegun arduria. Haiti imune guzti zerratxu ere baiten da, esan bedarrik esan noten. Hartuak indabeako iueste esan da. De taloa edo etxerako taloa eta indabia. Zer, lehen, egunero indaba gorri jaten zan? Egur diendak ebian boi, eta indaba hotza, azopa inde, abaldu arrezekaz, diario, Eta armostarako? Armostarako txarrikie, eta taloa. Gehinetan, ez edik gehinetan txarrita orduan. Eta buskentzak kasureko zelan itzen zen du esan? Bolar, bakizu, uten niena, da, zertu, gero gardazteu. Handeko meritua, gardazteteak. Txartu gardazte manzu, petra lortu gontzua. Ganadu ezera okiten zen duen? Iru behi lau eta txarlak edo, areke etzean ezertu barik saltzeako, Txalak saltzeko, diru hartzeako apurruet, Claro. diru gitxi guztesan da. 12 urterako jakin nuen ernia erazten nik. 12 urte, eskuz. Zenbait behi okitzen zen du esan orduan? Asko guk, beti asko. Bueno, orduan denporatan 12. Lehen esan honetzerik ganadu bakoarik. Edo lau edo bi edo bat edo 6. Eta ze beharratarako erabilten zen du esan ide guztarria? Danerik soloak makinetuteko eta horre bihar, solo bihar. Gero bitartetan akarrigoa. Santamaini guzti bagatu gondun. Apeak. Bai. Papelera goitezien, aite edo mundu egitetuzen apeak. Bakarrie erait, solo baten eza. Eta gero, ja hasi eta danaiten dakonean, bakarrie ebaien behar da, eperditik, eskuz. Lehenango txolak egin, txolak tolan imini, eta holan piluak egin de uzki ertu dien. Eta gero etorzien ade makine jotekoak eta. Bai, lehenangoan, erropia garbita egin duen harri imini tejabanan, da anjo, imini behien manta bat edo azpien da, eta aixia daunean garbitu. Gari jotia gogorra da. Eta beroa zinbiar. Eta beroa zinbiar. Ostian ez dako soltetan gariri garrue. Baina lezamak izan dauan berezitasunik koloretzuena, hotzaragileena izan da. Edo bertan esaten da benez, zesteruena. Egi edo guzur, ezakerea da, lepo bete egurrez kolko bete diru egiten ebela. Jarduera garrantzitsua izan zan familia askorentzat. Mende hasieran, karpan, zaran eta hotzaren eskaria handia zalako.
Ze hemen asko egon ziren, ez da, lezaman horretara dedikaten zirenak. Zenen, sakristunen, gurian, da bizintitxu, eta larratzen behai asko. Ze, klaro, Alto Horno zen, zestoak erabilteztroan. Konstruzioan zestoak. Barkuk eta iketza eta zaiteko, eta guruak eta urten artean, zestoak zate hotzanen lan asko hemen, Aite, on nino bete jabani esaten zu zesterie. Bera, azpeitiara joate zen. Egurre bile? Egurren bile. Eta handik ekarten eman gaztaina palua, zestoak egiteko. Eta gero, etxe albuan eukiban labea eta posua. Ze posuan urte ziren egurrek, ezta? Elkartez horien hortik kanpotik, amikadia. Eta gero, labara sartzen zan hori? Labara, eta gero, matxetxuet ukitez horien, hola niteko tajadatxuek, eta gero hankia gaztiritu, da urteta zegoen. Atara simintzek. Hori da. Eta gero simintzek mehaztuteko finibitiko, berak egiten noan bihar holan astua edo zelan holan astoa. Kutsillo. Banku moduko baten jesarrite, ez da? Banku bat, bai. Zepile egiten zorien, simintzetizarek. Arepe findu, biharrandi moten dugu, Eta gero horrek ja simintzek findut eta egoten zirenean, zelan izeten zan, zelan hasten zan hotzara bat egiten kasureko, akordaten zara? Bai, lehengo, barrena bekoa, imindere ban berak. Eta gero apurke, gorantza. Da gero pare jesarte eta bueltia. Gero lan pintzeltxu eta moduko sartzeak horrek, belarriek, aroari, ez dakitzu, sartzean zorien sartzean ziren berantza, eta gero sartu. Eta gero untzetxu batzuk edo sartzean zizan, gogorron diten, eta lantxe. Eta gero nireitak Baskoniara saltzen zituen, du fabrikera. Gureiteke zestoak eroate zituzen tratu dituen kaldakon, zuhutzu. Han hartze zituzen zestoak. Da arabe saltze zituzen montoi handi ukituen portalean. Einde, da arabe saltze zituzen. Eta kasureko hemen herriko jentea eta joaten jakone hotzarak eta erosten? Claro, asko. Bai, saltuti zorien etzian be, bai, asko. Zela hotzara klaseak edo, zela zesto klaseak erabiltzen ziren? Zesto klasea normalmentian, holan kuadraduan zegoak, alturekoak. Nagoan da, joiteko eta sorotik ekarteko eta, baixo. Karpanapo bai, gure aite defuntu behitezu, baina orduan bedarrak arteko bai, biarritxezin karpanak. Karpana bilile, eta luzengia bai, kapoiantzako eta horre luzengia. Eta astoagaz erabilteko eta? Asto karpanak. Karpanak, bai, are bai. Industriagintzak ez dau sartu hain sakon estena. Albo herriakaz konparau ezkero behintzat. Behar bada, Bilbo Kezebalako lezama anexion hau. Baina Uritik eta Txorierriko beste industriaguneetatik gain urregoteak asko erraztu eban, aspalditik bertako apel lantegietan beharrean hastea. Gehienetan, nekazaritzea eta baserriko zereginak itxibarik, biak txandakatuta. Eta hemen nosaz izan jentea, ze jente gehiena baserritik bizi zen zan hemen, ez da? Batez bere gizonak, nosaz ziren konbinetan baserriko beharra eta fabriketako beharra? Depende dut gerra hostian. Gero gehienak emetik Bilbon, muile deiteun jente asko lanean. Fabriketara eta gure aite defuntu eta joate ziren, pentsu, Galdagora, zubetzure, ara joate ziren bizigiltan. Asko kititzen dugu, etzian aldan egin eta fabrikekoa. Biristen hori eta kanpora urten beharra izte esan urterin agenteak. Eta horrek fabriketan beharren hasten zirenak eta baserriko bizimoduari bere eutzitze hotzen edo... Gure gero bitartan bentegia duite genuen, gero neu manejaten etzen edo behi eratzi edo esnea jatara edo horrek neu etzen. Gizuna, kanpora. Nebak biek, kanpora beharrean. Non ibili ziren beharren? Hor kurtzen onzan
zerbait fabrikea eta ara joate zan. Tailerratara gero apurke, nire poran, bueno, ja hasi zen Bilbore tailerratan danean, bertabe hasi zen tailerrak konpontatzen jente apurke. Tu padre tenía un taller, has dicho, tenía un taller mecánico. Mecánico en la Cruz, que era Inchorce y compañía. Después fue Talleres de Lezama. Pero... Porque en Lezama no ha habido fábricas prácticamente, ¿no? Ni talleres. Serrerías. Se zerrak bat baino gehiago egon dire hemen Lezaman, ez da? Lau edo. Eta zetara dedikaten izen dire horrek? Zer hola gataten, hola Pinuk eta pinutatik edo... Normalmente pinu. Bai, gero aite basoatan daiten behar, trontzan da, pinu botaten da, hortan dediketesan aite. Orduen jentea edozin lan egiteko prestatu ditezan. Ze zapatuetan bebi herritezen eta lantza mindomeketan bebai. Gero limonada fabrika bat bere egon zan. Limonada ona, eiteren, bagani izan. Hangoa bai. Ona. Limoneru esaten gintzen. Limoneru ez da? Bai, limoneru osan. Eta horrek limonadak eta gero zer, etxeetan saltzen ebezan edo zela? Etziatara saltzen. Kamioiagaz edo zela? Kamioiagaz. Hogeigarren mendearen erdialdean, Bizkaiko ekonomiak gorakada izugarria ezagutu eban, eta fabriketan langile behar izana egoan. Eta utzune hori beteteko, kanpotar ugari etorri zan ona, eta jakina, Lezamara bebai. Industriaren loraldi horrek bizimodu tradizionalean makalaldi larria ekarri eban. Claro, aquí en esa época, en los años 60, se abrieron muchas fábricas en muchos pueblos y entonces había necesidad de mano de obra. Había cantidad, donde querías. En Bilbao me vinieron más de 10 a decir a ver si venía con el trabajo. Y tú, por ejemplo, Miguel, ¿tú viniste ya directamente a los talleres? Al talleres Beitia. Yo trabajaba casi todos los días 12 horas. Yo cobraba de hora más que del sueldo. ¿Qué solíais cobrar a la semana o se cobraba al mes? Sí, se cobraba entonces a la semana. Entonces eran pesetas, claro. 800 o por ahí, no llegaba a las 1000. Porque a Lezama vino mucha gente de fuera a trabajar. Sí. ¿De dónde mayormente? Más bien gallegos. Había mucha gente gallega. Orduan, hasi zenean fabriko biarrata, jente guztie, baserretatik eskapen, ezalotu baperez. Majefeza, Olarra, Etxebarria orduen asko itezan, baina baserri bat edo bi lotu bazien, ostan jantanak ospa. Baserrien, zapatuen da domekatan behar lan inbizu. Eta gero, hiru aztezan baserretatik, subsistir esaten nuen. Baserretik ez da bizitzarik. Bertotik, Baina gizakia ez da ogiagaz bakarrik bizi. Lora eta arantza artean beste behar izan batzuk baditu. Eguneroko egin beharren katepetik ies egiten laguntzeko. Eta bide batez, lagun eta herritarren arteko hartu emonak aberastu eta sendotzeko. Santak edabatzea, bolaiokoa, erromeriak... Kanta egiten duen Santa Egunean, zehan egiten duen diruaz, narea egiten duen bezkari bet. Soldezkia june horretik. Eta akordaten zara zer kantaten zen duen? Amentxe gatoz kantetan, irula mutil alkarrarturik, bazarrakinko modetan. Hori domeka arratzaldetan? Ba, domekatan. Eta ze izaten zen, errosario ostean edo zelan? Errosario goten zen, bai. Hori serioa. Gurian behintzet, bai. Lezaman erromerioten zen, Bernardino atxutegik, iminte zegoen olan plaka baten modukoa, entxufeut antxe erromerien jantzan. Eta zelan izaten zen, orduan hor, neskak urteten ziren lehengo jantzan? Neskak eta are esketeten. Eta zer, no zipinen kalabazak bere bai edo zer?
Lantzaren kalabaza baizen guzu. Eta egon zen Akzion Katolika herrian. Bai. Da, guk ez. Akzion Katolika joan ezkero, neskakaz, baina mutilekaz ezin inean zen. Eta guk, 16 urtegaz eta guk, mutilekaz, 17gaz, mutilekaz, hasi gure, eta ez. A las 12 terminaban las fiestas. O sea, lo último que tocaban era una jota, y ahora todos para casa ahí corriendo desde el Larrabecho hasta Lezama. ¿Y desde el Larrabecho cómo veníais luego andando? Andando, corriendo además, para llegar pronto a casa. Esan dozu hor, bolalekua, egoala. Bai. Eta zeak ordu deko zu orduan... Horre polaleko gaukiztuen urte batzuk nahiko argiek, Ze horre domekatan daunan, emeko zaneusotiko jentia batza zan hor eta horre ituen domekako egune horre mateuen. Mesan ostean? Mesa ostean, bai. Zelan izeten zan boloiokoa, zerin berri izeten zan? Txirloak aukitzen zendu ezan edo... Txirloak, 6 txirlo edo eta bere katxina esaten zina, txikitzuet. Da, ara katxine botezkoan, ara gehi puntuazio gehi nogituen. Bai, zarretene, orduen bolia bizte guenaz, haiek zarret.